zaitzen duteko nituen. Gu, aite eta amaz ginen lau nebarro Santa Bainera. Areikio portuz, Santa Baineko ermitie, ara, da, bertako jaixesa. Da, jo ginen arrazalde batek. Da, erroskak erotzik, txutxeriak eta txistu eta jote ben, da dantzan dela ikentie, eta berutzien, iruntzien izan, etxera. Domeka izen zan amazortziz, ez da? Domeka izango zan iguel? Ez da. Petze dena baietz, Horren akordu bizteko. Baina, akordu egotan da, esan zuten. Apuntetu bio denera, hori izateko. Launiok guraso egin, kamioan berri, autek entzatu ginen, motorra iguen, da, agarreko bueltara eltzen goiezela, gizonezko bat, goruz goiez. Gu berriz, da, goruz. Eta, geratu zanen berretan araz, da, gu beratxua etxeiten, aiken oso amaitukoan. Da, ordutxe, arek gizonak gure aite izotzan Afrikan zublebatu zirela ekarriztela. Da, gerriaren hasi zala. Da, gure aite komentari egiten, honek gerri honek makina negarrek hariko dago itxitara.